sektorean zaila izan da 2020, batez ere nola itxi egin zen ustelaritza, badaude upategi asko bere produzio iaia guztia saltzen dutela ustelaritza. Horrela oso gogorra izan zen lehenengo konfinamentuan, bai martxoa eta aprilan. Gure kalkulua izan zen 500.000 inguru botila baino gutxillo saldu egin zen 2 hilabete horietan. Gero irekita egon zenean udan zehar, pizka mugitu egin zen, eta nola generaman 3 urte usta txikiagoekin, ez genukan hainbeste txakolinik upate egiten. Horrela, gutxi gora bera, 2020 pasa egin da. Gure arazoa izango da, 2021 urtean zergatik, kriston usta izan da, 2020. Horrela, karo, txakolin asko dago, eta nola hitz egin zen osteleritza bai azaroan, eta gabonetako kanpaina ez da izan hain ona, eta gero, suposatzen dugu urtarrila eta otsaian, pizka gogorragoa izango dira, pentsatzen dugu 2021 urtean, pizka gogorragoa izango da, iaz baino gehi. Nik uste dut danok esango dugula negatiboa izan dela. Batez ere, mats bilketa gogorra izan zen. Temporero asko kontratatzen duten upategiek, horrela erabaki zen bai Eusko Jaurlaritzako eta bai Diputazioko eta mastiko sektorea, bai Euskadin, probas PCR egin matza bildu baino lehenago. Horrela, upategi asko eta baita mastizaleak kontratatzen dituztenak temporeroak egin behar zuten probas PCR-ez. 750 frogak egin genituen, eta karo, gero matza bilketa zehar bakoitzak egin behar zuen talde desberdinak, bazbara ateratzen bada positibo bat, hori mantendu, talde hori kendu, eta beste batzuekin jarraitu lanekin. Eta ez genukan arazorik, eta matza bilketa zehar ona joan zen, eta pozik. Normalean gu urtean zehar egiten dugu beste txakolin egunak Aian, Azpeitin, Aretxabaleta, Donostin, Zarautzen, eta nahi genuen baita beste herri batzutan egin. Iaz bakarrik egin genuen San Anton eguna usta aurkezpena, nola urtarrilaren 17an egiten dugun urtero, hori posible izan zen egitea. Aurten nola dauden gauzak ezin dugu egin, aurkezpena publiko entzat, osea, irekia esan genuke. Egingo duguna izango da bai prentzaurrekoa, eta egingo dugu Valentziaga museoan. Baina oraindik momentu honetan ez dakigu zenbat jende posible izango da joatea. Baina bai, emango dugu mastik jaun bat, egingo dugu zerbait sare sozialerako, eta behintzat pizkatera ateratzeko eta txakolinari buruz hitz egiteko. Esan ez, jendeak edan dezake 2020 ustako txakolina.